Baztango eskudantza dantzatu ahal izateko, bi pausu ikasi ditugu. Eskujokoa alde batetik eta bueltarekin pausua bestetik. Dantza honek honako egitura du. Eskujokoa bi aldiz egingo dugu eta bueltarekin beste bi aldiz. Bi pausuak behin eta berriz errepikatuko dira. Gero eta azkarrago, musika amaitu arte. Prest? Berriz. Bueltarekin. Berriz. Eskujokoa. Berriz. Bueltarekin. Berriz. Eskujokoa. Berriz. Bueltarekin.